herri inauteriak, iragana, ateioka. Media Bask eta Naiz Irratia. Ya cada quien traía algo representativo de su cultura y de su lugar de origen, que fue lo que quisimos, un poco empoderar eso. Iruditzen zitzaigulako importantea hori, ez? Azkenean uste dugu sortu behar dugula jai herrikoietan ere bai, zerbait berria kanpotik datorrenarekin eta hemen dagoenarekin, ez? Eta elkar egokitze bat sustatu behar dugula, guztion iauteriak izateko. Noiz sortu ziren Txantreako inauteriak? Euskal Herriko herri askotan bizirik mantentzen dira herri inauteriak. Lekuan leku, pertsonaia bat, musika eta herritu bereziak. Zintzarriak, adarrak, ardilarruak, lastoa, zakua, zintak edota zapiak. Urteetan mantendu dira inauteriak herri askotan. Beste batzuetan berreskuratu egin dira auzolanean. Baina nola sortzen da hutsetik inauterietako pertsonaia bat gaur egungo baloreekin. Iruñeko Txantrea auzoan, Txanku pertsonaia sortu zuten 2024ko inauterietan. Ekimena auzoko jakitoki despentsa komunitarioan jaio zen. Txanku, poltsiko guztietara egokitzen den pertsonaia da, aldarrikatzailea eta herri aniztasunaren aldekoa. Amets Kastel eta Denis Patriziak kontatu digute euren inauteria nolakoa den. Txantreako inauteriak duela markada bastante sortu zirela, esan barra dugu, jakitoki bezala egiten dugula ekarpen txiki bat inauteri hoietan, eta batez ere aurrera ateratzen direla, jai batzordearen lanari esker. Orduan, aipatzea ere, eskertza hori jai batzordeari egiten duen lanagatik, aukera ematen digulako guri ere bai, gure ikuspegitik, gure ekarpena txertatzeko. Jakitoki auzo mugimendu bada, hasi ginen dola 4 urte, eta abiapuntua izan zen, janaritegi komunitario bat sortzea, pixkat COVID-aren testu inguruaren, buelta horretan dura 4 urte eta piko. Eta segituan konturatu ginen, pobretze egoera oso larriak egoten zirela bazedela auzoan, eta horre sortzen zuela alde batetik janarira heltzeko arazo oso larri bat, baino ere bai, bakardade prozesu oso potenteak eta isolamendu prozesu oso potenteak, eta jakitokik bete beharko lukela ere bai beste funtzio batzuk eta beste behar batzuk, ez? No solamente recibes ayudas por alimentos, sino que en parte nos hemos convertido como en una comunidad que tienes un grupo donde puedes contar con un apoyo emocional, un apoyo en todo sentido de la palabra. Guretzako oso importantea da, ez bakarrik gure artean ditugun janari beharrak asetzea, baizik eta ere, behar emozional horiek, sostengu pertsonal eta afektibo hori bermatzea guztion artean, eta beste mota horretako problematikak lantzea ere bai. Uste genuen, bazedela zailtasun batzuk, ezta, iauteritan, eta oroar jai herrikoietan parte hartzeeko. Alde batetik, uste dugu, erosmen almenaren aldetik, edo klasik ikuspegi batetik, zailtasuna daudela, askotan jaietan parte hartzea oso sinonimoa delako jaietan gastatzeko, ez? Nahiko garestia izaten da jaietan parte hartze protagonista eta parte hartze oso bat izateko, diru asko gastatu gabe, ordan horri ere buelta bat eman barzitzaion, jatorri kulturalaren aldetik ere uste genuen, guztiz txuriak eta izaten direla hemengo jaiak, eta gero gehitzen genion kuadrillismoaren edo kuadrien faktore hori ez. Ere bai zailtzen duela asko, kuadriarik ez baduzu, iauterietan parte hartzeko ez. Ordan, horrekin apurtzen joan bargarela, eta Txankoa da proposamen oso xume bat hori apurtzen joteko. Txankoa dator pixkat logika horretatik, orduan oso erraza da, ez? Zuk esan duzun moduan da sudadera txuri bat, berrera bilgarria dena. Y luego ya cada persona va creando y va colocando en esa camiseta, en esa blanca, su forma de pensar, lo que piensa, lo que cree, su cultura, en parte, un poco de su país, un poco de aquí.
aukera ematen du, Denisek esan duen bezala, aldarrikapenak bertan txertatzeko eta garbitzeko, ez? Orduan da, sudadera bat, berrerabilgarria dena, praka txuriekin, hemen Nafarroan oso goikoa dena ez, praka txuriak izatea San Ferminetarako, edo bezala ere nahiko merkeak dira, eta ikusten genuen ere garrantzitsua zela, aukera izatea bakoitzak berea zen zerbait islatzeko, ez? Bakoitzaren jatorriaren zerbait islatzeko, hortaz egin genuen goiko partea libre, ez? Eta bakoitzak aukera dauka, goiko parte hori, buruaren parte hori, bere kulturarekin zer ikusia daukan zerbait islatzeko, edo burua bakoitzak nahi duena. Hemen goi autorietako zerbait, zakuzar bat izan zituzke goitik, edo eskanaltzara Mexikoko maskara bate eramaten duena, edo libre da hori. Por ejemplo, los colombianos traímos como gorritos, cosas así, pintamos nuestras banderas aquí, había otra que había españolas, Ecuador, Perú, Bolivia, Venezuela, diferentes partes, ya cada quien traía algo representativo de su cultura y de su lugar de origen, que fue lo que quisimos, un poco empoderar eso. Iruditzen zitzaigulako importantea hori, ez? Azkenean uste dugu sortu behar dugula jai herrikoietan ere bai, zerbait berria kanpotik datorrenarekin eta hemen dagoenarekin, ez? Eta elkar egokitze bat sustatu behar dugula, guztion iauteriak izateko kasu honetan. Guretzako importantea zen hori jasotzea, ez? Hemen Euskal Herrian jaia eta aldarrikapenak beti oso batuta joan dira, eta uste dugu hori mantendu behar dela, orduan aukera eman behar zigun bakoitzari gure aldarrikapen horiek mantentzera, ez? Orduan ere bakoitzak bere aldarrikapen sozialak edo politikoak idazten zituen bakoitzaren nahien arabera. Pues habían diferentes mensajes y también pegatinas, dependiendo del lugar de la persona que sea. Por ejemplo, no a la violencia de género, apoyo mutuo a la mujer, a tu libre expresión. Arrazakaiaren kontrako mezuak, presoen aldekoak, euskararen aldekoak, denetarik. Eta festa nolakoa da? Erran edot, atxaldez da, gauez da, egunez da, itzordu bat, txupinazo bat. Hemen txantrean bi egunetan izaten dira, ostirale arratsaldean herri jauteriak, eta larun batean epetzen dira karrozak kuadriaka. Kuadria bakoitza egiten du bere karroza eta bere mozorro propioa, eta gutxo eratu ginen, iaz behintzat, larun bateko festa horretan. Hore ikusten genuen bestera gozpen bat ere bai, kuadriak antolatze hori, ez? Azkenean txantreako jende asko ez daka kuadriarik hemen, orduan horrekin apurtu nahi genuen ere bai, kuadria berri bat osatu, denok parte hartu genuken, ez? Mozorroak prestatzeko egin genituen bi tailer, hemen auzotegin, bate umendako eta beste bate helduen mozorroak prestatzeko. Había pinturas, pegatinas, cintas, para que cada quien reflejara lo que en ese momento quería expresar. Eta atera ginen arratsaldeko kale jiran, ez? Orduan magindua zen bai gure txankuekin eta plastikozko mailu horietako batekin bakoitzak. Metido chillón, le pegábamos a las personas y luego de que les pegábamos le decíamos, te damos un ticket para que te integres a nuestra chocolatada. Eta gonbidatzen genuen auzoko jendea txokolatadara bai. Egin un txokolatada bate gauez, konpartitzeko guztion artean. Eta kale jiran, zuek kantatzen duzu edo musika bat duzu edo karro batekin zoazte? Bafle batekin. Berez kuadria bakoitzak ere ematen du bere musika normalean, eta garen eman bafle bat mundu osoko musikekin. Jaiek dakate oso botere potentea komunitatearen isladan, ez? Azkenean jai herrikoietan islatzen da nor den komunitatearen parte, eta horren bestez nor ez den komunitatearen parte, eta islatzen da ere bai komunitate horren desirak aldarrikapenak ere zeintzuk diren, ez? Orduan, importantea guretzako, benetan auzotar guztiak, kanpotik etarritakoak ere bai, parte izatea horrena, eta horretarako eman behar da elkar egokitze prozesu bat, ez? Azkenan ikuste kontutan hartu behar dugula, deno dakagula gure motxila kulturala, euskalduno gurea eta kanpoko jendeak berea, eta egin behar dugula alegin bat, gauza berri horiek sortzeko, benetan guztionak izango diren jai herrikoi batzuk sustatze aldera, ez? Ze harrera izan zuen? Osoan, gustatu zen zuen proposamena eta jarraitzaileak egon ziren? Oso harrera hona, elkartu ginen euntoagei lagune txankuz mozorratuta, eta izan ginen beste kuadria erraldoi moduko bat, eta osoan oso harrera hona izan zuen. Berez gure asmoa da urren urtetan jarraitzea ideiarekin, eta ez izatea bakarrik kuadria berri bat txankuena, baizik eta txanku jendeak hartzea propio ere bai, eta aukera ematea, orain arte parte hartu ez duten guztiei, txankua bere modura ulertzera eta bere modura egitera eta horrela parte hartzera iauterietan. Bueno, fue una experiencia muy bonita desde el principio, desde tu tener el tiempo de venir y crear tu propio, pensar qué vas a poner, qué vas a plasmar ahí, qué quieres mostrar para que la gente vea
porque al final de cuentas fue una apuesta a eso, a que la gente viera lo que tú pensabas o lo que tú querías plasmar en esa sudadera. Ya empezó la expectativa o tus ganas de salir a mostrarte un poco. Niretzako oso esperientzia berria ere bai. Nik txikitatik parte hartu izan du. Txantreako auterietan eta kuadrilla berri arraro horrekin parte hartzea oso esperientzia polita eta berritzailea ere bai, ez da ikustea jakitokiko kideon arteko, ez, sortu zen harreman hori eta momentu politori, auzoak ere ze harrera egin zigun, oso pozik, ez? Aipatu nahiko nuke anekdota txiki bat, egin genuen kalejiraren amaieran txokolata eta txistorra da bat. Ez? Eta txistorra antolatzerakoan, klaro, ditugu kide musulmanak, txerrikia jaten ez dutenak, orduan nola egiten genuen horri buelta emateko, ez? Eta nola egiten genuen ere, dirurik ez zeukan jendeak parte hartu ahal izateko. Eta azkenean sortu genuen, eta askotan errepikatu zen dugu, jakitokiren ekimenez berrietan, txistorra da txistorra arruntarekin, txistorra veganoa eta doainik. Eta bakoitzak ordaintzen zuen nahi zuena, eta beti izan da oso momentu polita sortu izan dira horrekin ere bai, eta... Herri inauteriak, iragana, ate joka. Media Bask eta Naiz Irratia. Euro eskualdeak finantzatua.